puntutia, bederatziarekin Suso, 10arekin Kroll, 11arekin Puyadena, 12arekin Palumbo, 13arekin Aldanondo, 14arekin Korta, eta 15arekin Simpson, esan daiteke aldaketa nagusia. Suso berriz ere, Iñaki Suso, zen, ez da? Bai, Iñaki Suso berriz ere 15egoan dugu, eta aipatzeko baita ere, Cory Simpson 15 postuan ikusten dugula, eta Richard 8 itzultzen dela. Horiek dira aldaketa taktikoak edo esan daiteke, ez? Alaxi da, horiek egin bat, igual Iñaki Suso, Mikel Aizpuran partetik, Mikel Aizpura igual responsalia pixka kentzeko, eta gero baita ere, jokaldo moldea pixka aldatzeko, erasoari begira, eraso mota batea, pikango jokaldi bidez, eta horren bila. Ederki, ea ongi ateratzen zaion, Santosi jokaldia, postuko ginateke Salvadorren aldetik, joño, hau ere, iaia idatzitara ez dugu behar, ez? Hauek betiko taldearekin jarraitzen dute, eta funtzionatzen jarraitzen du kombinazioak. Batarekin Castro, biarekin Marron, irua Miranda, laua Torres, bosta Sánchez, Núñez, García, Samuelu, Ramos, Ibarra, De la Llana, Pierce, Carter, Rodríguez eta Blanco. Mitiko sorta derra, ez? Alaxi, metikok. Iaztik honea... Samuelu hori ikusten du, atzerritarra izango da, ez da hori? Ez, betikoa da, hori da bere bigarren ezina, osea, Jou Mamea. Mamea da. Mamea da. Jou, Samuelu, Mamea da. Mamea, ederki. Ez aldatu. Orduan bai betikoak ditugula. Iaztik fitxaketa bat indaukie, dala Dani Marron, Frantzitik etorri da, baina bere bai talde hortatik jundako da, osea que... Bai, ezagutzen dituela eta etxera itzultzen dela, esan daitekela, ez? Bere sorterrira hori itzuli da. Ederki, ez dago ezki horitzen, Periko Martin talde honetan zegoen, pasaren urtean, ez? Salvadorren zen, markatu, keso zen. Bai, hoi hitza hundi die, hoi da hemen bezala regala beti, banda, Valladolid bertan da. Bai, ez da? Bai. Hauek teorian die, bere garaian aberatsak izan dago, eta beste die, jende xumea odienak, eta orduan, bi eskola ezberdin die, eta hain artean pike hori hauke. Egon da, adibidez, Kesoseko Gutierrez Müller eta hori talde honta etorri ziren, El Salvadorrea, eta gero beste taldea pasazien, eta egon zien, zer esanak eta egon zien. Bai, ez da? Ederki, basi da partidua, eta Sierra Alvarez deulate da, lehen da biziko honetan baloia aurrera ematen saiatu dena lurrera joan da, eta hortxe, Iñaki Suso, partiako lehen baloia zulotik atera, zostiko aurrera da Nikrolek, harrapatu du El Salvadorreko jokalariak lurrera joan da, ongi ordiziarrak, tentsioarekin ikusten dugu taldea, ea berriz ere, dugula dakigun ordizia, hanpo ordizia hori ikusten dugun berriz ere. Hortxe, Kitschhoff ikusi dugu, defentsa lanetan lehen da biziko aldiz. Lau zenbakia dugu bizardun hori, kasko eta guzti atera dena. Ordiziarrak, defentsan. Beratzi zenbakia Ramos dugu, El Salvadorren berak atera du baloia. Pirsi pasa dio. Eta baloia mugitzen jarraitzen dute. Hau, egia esan, El Salvador garai batean aurrelari taldea zen, ez da? Bultzaka, oraindik bai, baina esan daiteke azken urteetan pixka bat iriki dutela joku hori. Ez duten beste kargatzen aurrekalde horretan, ez? Kontuz arriskua hor, zuloa bilatu du, 13 zenbakia, Carter dugu, lurrera joan da. Baloi atera nahian. Alde batera pasa dute, Ibarrak izan da. Kontuz hor, eskerrak harrapatu duten, alare baloia berreskuratu dugu baloi hori, ez da? Bai, gura da baloia, hortik atera behar dugu, da Nikrole kostikoz, eta kanpora tuxa izango da, eta zaleak gustura ikusten ditugu. Bai, azken finen, ez da, hau ez da getxo bat, edo Cisneros bat, edo ez, hau, El Salvador da. Espainiako kantera hoberena, azkeneko urtetan titulu gehien dauken taldea, eta bain dela krisis atorri horretik, Espainiako talde profesional bakarra. Hau da, ja da, futboleko Real Madrid guatzen zatea. Realak Madriden kontra joatzen duen beti geixio, zalegoke geixio puntu bat gehiago animatzen dut. Hori da. Motivazio estra bat esan daiteke, ez? Hau da, kasu bera. Ederki bat tuxe aterako duena, Dani Marron. Aipatu du Argaitzek Frantziatik egarria. Eta hortxe, molbidez aurrera egin nahian, Salvadorrekoak indartxu ari dira bultzaka, ordiziarrak geratu nahian. Eta hor, lasai haun, pazitzia, lasaitasuna izan bar da. Baloi atera dute, aurrera egin nahian Davids, lurrera. Ramos baloi bila, azkar atera du Ibarrarentzat, Ibarrak ere mugitu du. Pierce da, baloiarekin dagoena. Eta beste aldera, egin dior baloia presiora joan bar dugu, lastima hor harrapatu du. Ea bultza egin eta posizioa. Gure da baloia, gure da, azkar. Berreskuratu dugu. Azkar ez dago
Guazen Richard. Richard aurrera egin nahian, metro gutxi egin ditu lurrera joan da, berriz ere baloi hori mugitu behar dugu. Ongi joan dela aurrera egin nahian da. Apoia behar du, apoioa, ondo Imanol, apoion, garbitzen azkar. Aipatzeko baita ere, horrelako aldaketak egin, eta Imanol aldanondo bezalako jokalari gazte bati, 13 postuan oso ondo jano. Ardura ematea, ez? Bai, azken finen, aida erakusten zen nibela dugen. Ongi hor Richard, zuloa egin nahian, lurrera joan da. Bestera, hori, handago espazioa. Lastima bilatu du Jeremiasek zuloa, baina lurrera joan da azkenean. Berriz ere baloi atera dute. Ongi hor jano zen. Ongi hor, Iñaki Puiladena zen. Aurrera jarraitzen dugu, lastima, rapatu dute. Azkenean arrisku jokaldi ederra ordiziaren txat. Guazen dirasora. Burruka egin behar da, horrezta more eman behar. Lastima, pantalla. Lastima. Baina ikusten dugu zena. Baina, bueno, ikusten dugu, aipatu duzuna, ez? Joku aldetik, esan nahi dut. Bai, joka moldea behar da. Eta ikusi egu, 4 minututan, ja zalegoa birpiztu dugula. Eta egia da azkeneko astetan ikusten genuelako zalegoa ere agarrotatuta zegoela, ez? Badirudi, klub guzti hartu duen egoera bat zela, ez? Alaxe da, bai, pixat. Zuk nahi beti saiatzen za gauzak ondo egiten, baina askotan igual ez da eragokina. Orduan, baina pixat saiatzen zu, ez? Pixat buru horkeri hortan pixat jarri zu da. Igual kontuatzen zela hori honena, eta gero aldatzen duzu. Eta azken finean bat talde guztia zeon hor, azken finean dana da. Taldea, zalegoa taldea dana da. Eta kutsatu egiten da. Kutsatu egiten da. Orduan, bai atziaka eta bai aurreka kutsatu egiten da. Bueno, lehen da biziko Mele Arkaitz, eta aipatu dugu, aurrean oso ongi lan egiten duen taldea dela, berazea, bueno, erori eginda Mele hori, ez du balioko. Eta beti gure kontra, joño. Bai, hor badugu. Bai, nik. Ez da izorte txarra dugun, edo gauza ezki egiten ditugun, edo fijazia duten gurekin, ez? Bai. Nik horra, gorputz teknik hori eta zuen laguntza eskatuko nuke igualean, kamara batekin, Mele guztik bi aldetatik grabatzea. Eta gero federazioara bidaldi, zari beti guri pitatzen du, Egia esan, arreta ematen du. Gure aurka da. Horrelako guztiak aurka joaten zaizkigulako beti. Cory Simpson hor, baloi aurrera bota, 15 postuan ari zaigu jokatzen gaur. Zelanda berritar ordiziarra. Bai, zati, beti gure aurka da zigor golpea. Eta gure alde, errepikatu pitatzen du beti. Hortxe, ordiziarra burruka jarraitzen dute, Iñaki Suso, baloi bila. Atera du, atzera. Ongi, Baugan Lomak zentzat, Baugan aurrera egin nahian. Baduk hemena Zelanda berritarrak lurrera joan da, berriz ere Iñaki Suso, baloi bila. Aginduak ematen dabil. Atera du baloia, ongi hor. Hori da nahi duguna, hori da Janori eskatzen diguna. Aurrera egin eta lekua egiten joatea. Hori da, bea defenditzeko, 3 defentsore behar izatea. Azkenean, bere garaian, Xabi Lermak edo Mikel Del Riok egin zezaken lana, ez? Hori da. Hortxe, xapo da, orain aurrera egin duena, lurrera elorriotarra, ezin dugu baloi hori galdu, gurea behar du, ongi ordiziarrak baloia besten, Baugan berriz ere. Abantaia dugu, Beitu Marazainek, osea, epaia, abantaia. Mamea eta beste baten artean eizatu dute. Eta baloi hori gurea da. Zigor kolpea izango da. 3 puntu. Eta badirudi bai, pinportoa eskatu dute, beraz, puntuen bila, joango dira. Ordiziarrak. Bueno, oraingoz, ongi ez, behintzat tentsio aldetik, badiru partidoren bila batzela dela agian orain dela 2 aste faltan botanen nuena, ez? Bai, ni badakizu beti positibo naiz, beti bonusa, baina ontu ondan, tentsio honek, igual partido luzei egingo zaigu. Espero ez, fizikoki honek hau oso joku politi eta baina fizikoki karga asko eskatzen dizu. Denbora guztien zare burrukan. Ba ongi da Nikrol eta lehen da biziko 3 puntuak. Marka gaiura joko dira, 3 eta 7. minutuan, han Ordizi aurretik eta egora fizikoa, aipatzen zenuen egia tentsio honetan, joño, 80 minutu egon egin behar da, baina behin baino goiutan entzun digu, bai jokalari eta baita Santos berari ere, aurten berriz ere gorkaren itzulerarekin fizikoki taldea indartsuago egongo dela edo indartsuago dagoela, ez? Bai, hori da, bai pentsatzen dugu indartsu egongo da, baina bueno. Ikusi egin behar da, ez? Hori da, Ederki, ba, hortxe, Asier Alvarez Deulate baloi hartu duena, lurrera joan da,
Atzera Iñaki Susok, Dani Krolentzat Ostigoz honek aurrera. Baloi hori zerura doa eta kanpora. Zuzenean orduan ostigatu duen legun, lastima. Bai. Baina kontuz azkarata ezakete baindik. Ramos ikusten dugu baloiarekin, beraz. Ez, Dani Marroni eman dio eta Tuxea aterako dute. Bi taldeak leku hartzen. Eta begira, Tuxeak ere aipatugu, azkeneko partidan nahiko eskas zebilen taldea. Bueno, Janok ere horretan lagunduko du, ez? Bai, hombre. Hori da, lau baten lana, ez? Hoixea. Ederki, batzera baloi hori, Mameak harrapatu du, Molbidez aurrera egin nahian. El Salvadorrekoak. Oso defentsa ona, oain arte, Molbidez. Ongi. Lastima. Lastima. Eta zaleak asarre. Bueno, ikusten dugu. Eskatzen diguna, eskatu duen albaiek zuti pasatzeko. Da, Janok esan dio, berari pitatu dion, eta ez. Sobrare xapori pitatu dio. Baina, bueno, eta Tuxia, bilatzen dute, Bai, Tux bila joango dira, ez? Hortik ostigoa etzen zaila. Eta kontuz, hauek Tux mol jokalde, hauek eta Sanboiana izango die jokalde hori oberen egiten duenak. Agertu daude, beraz, ez da egoerarik oberen orditziaren zatea zer gertatzen den. Eta gero aipatu baita ere, ikusiko dituzuela, hainbat ordiziako jokalari, bai Zelaia baita kanpoan ere, bibotearekin Moenber hasi da berriz ere. Azaroko ekimena urterokoa. Hori da. Eta gogoratu diruz ere lagundu daitekela eta jende animatu. Alaxe da, bai. Minbiziaren. Gizonezko minbizien, bai prostatakoa edo beste minbizie. Usten deun nola ian. Bultzaka hor, Salvadorrekoak. Mola, baina ongi ordiziarrak, defentsan ongi ari dira, ez duten lortzen Salvadorrekoek aurrera egitea. Oso ondo. Baloi atera nahian, Salvador, ordizia ongi hor, defentsan. Gogoratu, argaitzek aipatu dugu, Rubiaren Real Madrilen aurkari garela gaur. Palmaren ikaragarria duen taldea eta sekula kalerik egiten ez duena, eta gogoratu, oraindik denboraldi honetan partidarik galdu ez duen taldea. Alaxe da bai, bera eta Sanboidiek galdu ez duenak, egan arte baindik ez duen jokatu, baina danak irazitue, eta hauek jokatu induen jokue praktikoa. Askotan, zigor golpe buruz partida zen. Baina, puntu berri maleo dute. Bai, bosnaka izan partez, launaka. Ederki hortxe Torresen aurrera egin nahi antzebiena, ongi harrapatu dute ordiziarrek, lurrean da. Eta benetan, gaur taldea gustatzen ari zait, baina zalegoa gehiago gustatzen ari zait, Alaxia, bai, zalegoa pixka. Gaur ez dakit pintxoetan zerbait bota duten edo, baina jende esnatu da, Bai, eta hori azken binen, bat lotuta doaz, ez? Bat berbiztekin, besta berbizten da. Baina, bueno, taldea ikusi aurretik, zale piztuta zuten, dagoeneko, Eta seinale hona, makilleta. Oain dela 3 minutu ez dia usartu. Hori da, Tuxearen bila joan dira, eta orain makillak aukeratu dituzte. Baina, epaile lana, epaile jokalde hori bai. Ez zait hor, nahiko zalantzazko izan da, Beak esaten zon raka montauta zeola, baina Richard bera beha izan da prakatzaia. Orduan, horra hitzaio, Jeremias esaten Richardrei. Hori da beti, reglamenturen... Bai, irakurketa bikoitza edo, egin daitekena. Epaiek esan du, raka montauta zeon. Eta Richardrek esan du, bai, baina raka montau, nizan ez raka montau dutena, da nien neuken baloia. Berak ez ditutzi baloia hartzen raka montatu arretik. Hori da. Da epaiek esan du ez, raka montatu da zeon. Zeinak gaintzen du, epaiek. Zertzen lehenago ez, oioa edo garrautza ez. Alaxi da bai. Horretan. Ederki, basartu dituzte, Rodríguez izan da, Ostigo gota duena, barrura joan da, beraz, 3 berdinketa, 12. minutuan sartu bargarenan. Ordiziarrek atera dute baloia, ongi hor, lastima Mameak harrapatu du azkenean, lurrera joan da. Ramos baloi bila, Ordiziarrak ongi ari dira hor, renbazuan, Ramos Ostikoz. Ea hor, bi Dani Kroleta Iñaki Suso joan dira baloi bila. Oso ondo Imanol. Egin die, baina ongi Imanol baloia berreskuratuz. Lastima galdu du hor. Eta kontu, arriskutxa izan baiteke jokaldi hori. Pirse Ostiko aurrera. Alarek hori Simpsonek harrapatu du, ongi Zelanda berritarra. Aia, maskatu dezala baloi hori mesedez. Lurrera joan da azkenean. Atzera, Ostikoz, Jeremias Palumbo argentinarrak. Zerura baloi hori. Ies egin dio eta epaiak hor. Ez da, ez epitatu duan? Ez?
Ez da hit? Ba, gure alde dirudi. Bai, gure alde da, baina ez da zer? Oain bai, kinu hain arte nik ez dakitzen bitatzen. Oain kinu endo da, Jeremiasek ostigatu ondorenen bultze egin diote. Kargatu indio. Retardau, erdera zen dena, retardau. Hori, behin jokalariak baloia askatu denean, ezin da plakatu izan, ezin da ikutua izan, ez? Hori, pixat, askotan gertatzen da, golpe txiki bat emate duzu, baina zure inertzien gatik. Baina hor arbitron kino ikusi da, jundala kargatzea, eta hor da, zigor golpea baloia erori da lekun. Eta horrexi gatik. Ba, arrisku urrundu deu, eta bai, eta hori da, eta beraien zelaira begira garri behar dugu. Lare, aipatu duzu, Imanol Aldanondo ari dela 13 postua jokatzen, ederki ari delako, eta esan, naiz eta oso gaztea izan, gauzak oso ongi egiten ari delako, baina, kori 15ean ikustean arraro egiten da, ez? Bai, baina... Agian ikusi izan dugulako 10 edo 12 moduan jokatzen, baina 15 zagero moduan ez du ikusi orain arte, ez? Ez. Bueno, behin jortu izan du lesioen bate, fil lesionote ondan edo, bai, baina... Atzen potentzik egin esatzen duzu, hori da bilatzen duzu azken. Ederki. Ba, albezain talderik indartxuna atera du gaurkoan Santosek eta ea gauzak orain arte bezala jarra hitzen duten. Tuxaren bila joan dira hor. Salvadorrekoak. Eta ateratzeko prest Ordiziarrak leku hartzen. Tuxo horretarako. 15 minutan sartu behar gara, gogoratu Iruna, lehen da biziko zatian gaude oraindik. Dani Marronek aterako du Tuxa. Atzera da hori, eta arazori gabe berriz ere, orain arte. Eta gainera nik uste Tuxu guztiak berdin atera dituzte, leku berdinera, eta orain zongi atera zaie. Ederki hor, Salvadorrekoak baloian mugituz, metroak eginez, kontuz, arriskua hor, eskerrak azti ibili den hor, Iñaki Puia dena, geratu du erasori. Defentsa da garantzitsue. Oso ongi hor, oso ongi. Oso ongi Ordiziarrak, defentsa lan horretan. Baloia atera nahian dabiltz, Ramosek aldamenera. Aurrera jarraitu nahi dute, baina Ordiziarrak ederki geratu dituzte. Baloia mugitzen, beste leku batean Zulo bila, Valladolidekoak. Atera du baloia. Aldamenera mugituz, ies egin dior, baina lastima harrapatu du arazori gabe, bosten bakia Sánchez da, aurrera egin nahian da biena, eta atera dute zelaitik. Oso ongi. Ba, zirudien azkarraterako zuela hor Asier Kortak, baina ez azkenean pazientziarekin hartzea erabaki du. Eta Tuxa izango da. Azken finean, Asier Kortak indona azkar ateratzeko kinu egin. Bazpare. Gero, igual ez ezateko, baina bazpare. Agian beste taldea lokartuta dau, zukatatzen zu azkar, eta zure... Eta ikusten duzu hori, kinu egiten duzu, eta horri ikusten duzu besteak azti dauden edo ez, Alaxi da, Ergi, Baxapo, baloi ateratzeko pres, lastima hor, alare berak berreskuratu du oso ongi. Elorrietarra gure da baloi hori, Ordiziarrak aurrera egin nahian, baloi hori hortik atera behar dugu ez litzateke txarra izango. Atzera bidali eta ostigo eder bat ematea, kostatzen ari zaigu baloia hortik ateratzea. Baina hor jokatu behar da, presio asko dau, Bi taldeak burrukan. Hori da. Ongi hor, Richard laguntzara, atzera baloia da Nikrolentzat, eta honek bai ostigoz, aurrera. Betikoa, defentsa hau, hori guazte, Asier, Jeremias, Lehenengo plakaje hori, presio hori, ies egin dio. Hori abana izan da. Hori beste probat hori presioagatik da baita ez. Ikusten du besteak badatu zela, azkar egin behar du, eta batzuetan gauzak ez tirateratzen. Daukezu begi bat baloian eta beste bat begie aurkarin. Gora bera ez ikusten, da askotan ururi jartzen batzea, gertatzen da. Eta errukbian, zaharrak esan duen bezala, beti martzaia aurkarie esaminatu edo lehenengo jokaldie ean aperturak, aber plakatzen duen. Bigarrengoa ean zentrok aber plakatzen duen. Hirugarrena ostikoa, abertzen guzaren. Eskutatik gaizki daula, baloia, beize, baina hori da, azken finen da, ajedrez antzeko bezala. Besteak adultasuna nunduen aztertu ez da, eta hortik, jo. Aspaldi ez genuen, hau entzuten, Altamiran, ordizi, buiak azalegoa, eta Iñaki Suso, baloia melean sartzeko prest. Sartu du baloia, indarra dute, Salvadorrekoak mere oso abiratua. Bat gure alde. Lehen da biziko izango, denboraldi guztian. Da makietara ez? Kori hor dago, bazta hit, hor divertuatzen da, baina ez
Ba, ez. Tuxaren bila joango da. Nik pertsonalki, nik beti bonusen alde hona, kasu honetan. Gaur, bai. 3 puntu. Zuk ere joku molde aldatu duzu gaur, Argaitz. Ez, oaindik 20 minutu da. Oaindik 20 minutu azkere itxi, eta bazen irunak ziurtatzen. Joate alden neurrian. Bueno, alare Tuxaren bila joan dira, entxeguan nahi dute ordiziarrek. Eta hortxea, Xapo baloia ateratzeko prest, taldeak leku hartzen, Tux horretan. Ongi Jano, baloi hartu du. Molbidez, aurrera egin nahian ordiziarrak. Hordi joa Asier, uste dala. Ongi hor. Ezin dugu baloi hori galdu, erasaukera politia, atera dezakegu hortik. Lurrera berriz ere. Baloiaren bila, berriz hartu eta aurrera gai jauna. Baoan Lomax aurrera egin nahian zebiena, hau ere lurrera. Ja, baloi hori hortik ateratzen dugun. Samoako bileko motora juntatu de hor. Jo mamea eta Richard Magotitia, Koktel esplosiboa, zabantzari gabe. Biek Samoarekin jolastutako jogalarik. Ergi hor bultzaka. Ordizarra baloi hori gurea da oraindik, kostatzen ari zaigu, baina burrukan jarraitzegu eta hori garrantzitsua da. Da baloi jabetza gurea da. Nekatzea garrantzitsua delako. Eta argaitzik esan duena, baloia gure izaten jarraitzen du. Eta abantaia, marrazai, epaiek abantaia, oain guatzen jokatzea. Oso ongi hor, Dani Kroll. Keinu ederra egin dute, baina ez harrapatu dute Jeremias. Guatzen Suso, hori da. Iñaki, Katzera, lastima. Baina, zer hori da geu. Lasai, eta bai, abantaia genuen, baloia hori gure da. Jolastu. Ez daude, ama, jolastu ze dezaken. Bai, egian etzen egoera txarra azkar ateratzeko, ez? Bai, azken finean defentsia ez dago 100 metro da. Bai, bueno, ostiko askatuko dute. Bai, eta ziurrendik sartuko dut, eta beste 3 puntu. Hortik sartuko du, eta beste 3 puntu. 20. minutura iristeko gara, lehen zatiaren erdira. Eta ostikoa, hautatu dute ordiziarrek. Dani Kroll, izango da, arduraduna nola ez, australiarra. Ura erateko probesten ari dira egoera. Etzaitena gustatzen da, gustatzen daiena da. Eta barrura, 3 puntu, bai, Argaitz. Jokalari guztik atzen zauden. Eta makien jotzen bado, jokoa jarraitzen du, Bai, kasu horretan. Bueno, hori da, konfiantza Daniren gan, ez? Baina makien jotzen bado. Ederki, 6 eta 3 ordiziarrak aurretik 20. minutuan. Eta esan bezala, joku molde aldatuz gaurkoan hanpo ordizia. Eta tentsio berezi bat erakutsiz bai taldea eta baita zalegoa ere. Gaurkoan gogotxu, gerturatu dira Altamirara bertaratu direnak. Ostikoz, hasi dute berriz ere, jokoa. Ies egin dior, Asierri, lastima. Gura aloi hori, Oier alda, Oier goia aurrera egin nahian. Bai, oain, azkeneko 3 partidutan baja izan da. Espainiako selekzioarekin egon da, Europa jokatzen, eta bai zuzen zen bere entrenatzailea. Ia. El Salvadoreko entrenatzailea. Ah, bai? Bai, Juan Carlos Pérez. Hori zen bere entrenatzailea. Gaur, El Salvador entrenatzen ari den... Hoi da, betxo bai joa, Richard! Richard aurre egin nahian, bakarrik doa, lantzaia du, baina saiatuko da, lurrera joan da. Azkar Iñaki, hori da. Ongi, mugitu dute hor, Dani Krollentzat. Dani Galdamenera, lastima, Jeremias. Kontuz? Ez egin du baloia, galareztu galdu baloi hori gurea da. Bai, gurea da baloi hori, oso ongi ordiziarrak. Epaia ere sartu da hor, molean. Sartu ez, Janok sartu. Sartu dute ez. Ergi hor. Hor lepotik heldu du, jaun mina egiteko jokalde izan daiteke. Eta konturatu da epaia, eta hori txartela ere izan marko litzateke. Eta agian, txartel hori ez zan oso urrutik liderko, Bai, zadalantzari gabe lepotik heldu du Zegamarra. Baina ikusten dugu, ze jokamoldekin agian. Segido, pick and go bidez, zen mina egiten dugun. Eta jokalari hauek... Pick and go, oso hitz polita da, baina jendeari azaldu beharko duzu zer den pick and go bat, ez? Pick and go da, normalen batek txokatzen do, abierta egiten do, eta hurrengok... Baloi hartu eta berriz ere aurrera. Gertun jarraitzen do. Hori da, baloi atzera bidaldu gabe do, baizik eta baloi hartu eta aurrera jarraitu. Eta jokuari bizkortasun bat eman da, oso espazio gutxin. Joku molde horrek ditzu, ean defentsa erakarri, eta gero espazioa kanpon daukezu.
baina esan duguna leno, oso fizikoki lan asko da garki fizikoki. Eta bueno, taldek aguantatzen don. Eta txartelik ez da izan? Ez. Ez da, joa zerre behar duen horrek txartela ateratzeko. 23. minuturan sartu gara, 6-3 ordiziarrak aurretik, eta espero dugu jaunek minik ez duen hartu hor. Ez minik ez du hartu, baina hartzeko azan. Itxusi horretan, baina hartzeko azen, bai. Gogorra da, jaun. Eskerrak. Zegamarra da. Gogorra, behar du. Nik beti jaune eta Santos ez zegaman bizia, eta beti pixka bazila biten eta esaten de beti. Zegaman beti ordu bete gutxigo daukiela eguzkie, aizkorrin maldan gatik, eta beti pixka toke txiki bat ezauten daukien horregatik. Hori eguzki falta gati da, bai, ordu bete gutxiago gatik. Nik gala esaten diet. Hoi begaraien esaten dara bai, itxasoko salitrea esatuna. Bai. Beti esaten da, zuk imaginatu, salitrek, edo kresalak, kotxeri 10 urtetan zemin ematen dion pinturan, ez? Ba, imaginatu zerebro batei, 50 urtetan zemin indiez egoken, ez? Pixa beti, bazila da, o ez zela aukitzen dut. Ordiziko ikalte zerrek egiten dien. Jakitxo bakarrik faltu zaigu orduan. Belainok. Askotan zegaman ja... Horrezken sartu egiten da ez, barruraino, ez? Claro, askotan zegaman ja kriston eguzki, eta honea etortzen zea, eta hendik hemen... Eta belainoa, goizeko 10 erdiak arte. Ez dakizu izarra daren, iarge daun, ez dakizu zer daun. Edergei, bueno, zigor kolpe izango da ordiziarrentzat, eta orain... Eta ostikatzea joango da. Garbi dute gaurkoan... Bai, Kori goain konfiantza zen. Eta bai, eta Kori gainera... Eta zergatik ez? Bai, eta ostiko indartxoa duen jokalaria da, esan nahi dut, hortik beste jokalari batekin ziberraski zalantza gehiago izango zituzten, ez? Bai, baina Kori iristen da. Eta sartzez badezu, ziurrenek izango da 22 urtera, baina baloi jabetza zu daukezu berriro. Hoi da, garantzitxua. Beraz ez duzu hain beste arriskatzen. Badoa, Kori. Eta sartzen badezu, gehi 3. 3 puntu. Bai... Justu! Kontuz? Etzi joan gaizki baloia, baina indarrez. Falta izan zaio. Oier, Goia! Jano, Kitschhofi. Abantai haukeu, ikusten dugu paiek besoa zabali haukela. Bai, adirazi du, gure da baloi hori beraz, lasai. Azkarratera du Iñaki Susok. Aurrera doa, ongi, despistatu harrapatu ditu. Arkaitzi ziur gustatu zaiola jokaldi hori. Bai, beti hor gare, ja, 10 metota gare. Hor berriz ere, plaka jitsusi bat ikusi dugu. Bi taldeak burrukan, baloi hori gurea da. Eta berriz ere jaun izan da, plaka jitsusia jaso duena. Badirudi kariño berezi hartu diotela. Bi taldeak burrukan hor. Oso gertu gaude, entxegu marra gainean, entxegua izan daiteke une batetik bestera. Hortik ea, bultzada bat gehiago. Bai jauna, aukera izan dute, Jano, Iskof, atzera askatu du baloi hori. Jabetza. Jabetza mantendu dugu behintzat, arriskatu egin da hor, baina ez da gaizki atera, baloi hori gurea da, naiz eta metro batzu galdu ditugun. Oraindik aurrera egin daiteke. Jarraitzen dute, pikango bidez, garbi du gaur ordiziak, hori dela bidea. Hala ere, talde gogorra dugu aurrean gaur, gogoratu, eta aurrelari indartsua dituena gainera. Baloi atera nahian Iñaki Isusok, Dani Kroli ongi mugitu dute, Kori Sintsonentzat, lastima harrapatu dute, hala ere, hor saiatzen ari dira, Joan Tudela. Baloiaren bila berriz ere ordiziarrak, atzera orain bai, Asier Alvarez de Uralte, aurrera egin nahian, bota dute. Hori joa, Joan. Ongi hor, Joan Tudela. Aurrera egin nahian, lurrera hau ere. Jendea eta espazioa hemen dagoagu. Bai, orain aldez, hori da, oso ongi Dani Krolek. Kori Sintsonentzat, bera saiatu da aurrera egiten, harrapatu dute. Mameak ere harrapatu du. Lurrera joan da. Baloi atera nahian ordiziarrak Iñaki Suso berriz ere. Janok atzera, Richard Mogututiari. Aurrera egin nahian Samuarra, zaila da geratzen Richard. Ongi Jano gainera laguntzan. Ondo, Asier, goazen hor. Ongi hor, aurrera egin nahian ordiziarrak. Alare ez dute amore baten baloiak egin du, baina ez du galdu, ongi hor. Richard Magututia aurrera egin nahian. Sandwich ederra egin diote hor. Zaila zuen hortik ateratzen, zalegoak zutik. Eutxi Richard. Bultza egiten hor, ongi. Eta berri saiatu behar gara. Gu nekatzen ari gara, baina beraiek ere bai.
Adirudia Asier korta golpetxoren bat izan duela. Bai, zauri txiki bat izango belarrin. Eta 28. minutuan minutu lehen zati amaitzeko goratu. Aurretik, Anpo Ordizia, 6 eta 3. El Salvadorren aurka. Eta ikusten du baitara epitaldetako eserlekuetan zauden jokalari guztiak berotzera atera direla. Eta joño. Maskara edera du horrek, Zutorre hautxita, pizzatu horreko. Ba, horrela eukita hobez jokatzea, ez? Ez daki ba. Berez, bai, baino jokalari edo kirolari da matei, abertzen dauzken... Zaila da, ez? Ez, zu lasai, zu etxen gelditu. Urte guztian magizu partiduk prepatzen, eta ezintzea etxen gelditu. Hori somatzen dezu, askotan zu erdi gaizki zaudenen da... Bagizu, fizikoki bagizu ez zaudela oso ondo. Baina buru izan dut behar dezula. Buruak nahi du. Ba, ikusten dugu hor, jokaldi luzea izan da, ez da, jabetza luzea, burruk asko gonda, eta begira, azkenean bi jokalari minartuta, ez? Iru, zatu, eak aldaketa indue. Bai, bueno, bai, beraiek. Ja, zuzenetik aldaketa indue. Bai, nor da, atera dena? Ba, sartu da 18, da atera, batako zan laua edo bosta. Baina esango izu, laue. Laua da, ez? Bai, laua, Torres da atera dena, eta 18 Renese sartu da. Eta, bueno, guintzat aldaketarik ez du egin beharrik izan. Bai, Asierrek, belarriatzen. Zauri hori oso sarri gertatzen da, belarriatzen. Diten zaizu, belarri golpea zer hartzezu, eta belarriatzen urradura diten zaizu. Eta seion, ez da ezer ez da, minik eta ezer ez, baina... Bai, tapatu eta... Lakatxu izaten da, denbora asko behar dezuz konpontzeko. Bamelea izango da... Oain zer? Oain? Oain harripikatu. Bueno, behintzat. Bai, baina urrena baietzeko kontra. 30. minutuan sartu behar dugu, 6 eta 3, eta joño lastima, hor jabetza galdu dugun mele honekin, ederki ari zirelako, Ordiziarrak hor erasoan, jotasu. Baina guztezu oain 3 asteko gure positiboa dela, gure gogotxugo, aletxugo gare, jokamolde aldatuta, eta ikusten dut taldek, talde baukela grina eta baukela morrue eta irabazteko gaukela, ez? Hau da, gu nahi deuna. Hori da, nahi duguna. Gero, emaitza askotan, sekundario, bigarren arlo batek egiten da. Baina, hau da gure Ordizi. Ederki, gero beste datu aipagarri bat, Josep Jadar ikusten dugu beroketak egiten. Bai, nerekin... Joño, zorte txarra badu mutillonek, Nekin ibiltzen da entrenatzen mutikokin. Eta bai. Prez dago, jokatzeko. Bai. Aurreko astean jokatu zuen bigarren talderekin. Ederki hor, Asier kortak hartu baloi hori, Kori Simpsonentzat. Baziru dien troparen bila joan zela jaia, baina ez Tuxiaren bila joan da hor. Eta ongi, bote eta guzti, oso ongi. Kori Simpson. Eta 10 minutu besterik ditzezkigu falta, lehen zati amaitzeko. Ba, Josefen anekdota. Lehenengo kopa irabaz izanen, hauen kontra izan zan, Palentzin. Josefek El Salvadorrekin jolastu zuen. El Salvadorrekin jokatu zuen, final hori egia da. Bertan lesionatu intzan. Gero, denboran, Ordizi etorri zan, eta behitzen lesionatu intzen, sorbadatik. Operatu zan, eta berriro lesionatu da. Eta horreko astean... Berriz ere sorbaldatik, azken ere sorbaldatik. Sorbaldate bera. Beste operazio bat egin diote, operazio berezigoa. Eta operatu diote berriro. Eta baina jokatzeko prest dago. Sorbaldatik oso kontentu dau, ez bate minik eta aukitzen, baina... Eta aukera diken. Hori da, jokalari garrantzitsu izan dolako, ez esperientzia hundikoa, eta puntu bat gehiago mantzakena baita. Frantziko Bayona Espoaz, Biron Bayoneseko Espoazetan jolastu du, 23 urte dazpiko jolastu zuen. Ongi hor, Kori Simpson, baloia berreskuratuz. Lurrera joan da. Iñaki Susok, Danik Rolek. Bazen Richard. Bazen Richard, hori da. Oso ongi hor, Richard, baloia eskatuz. Jano, Kishov. Horrek eskatu baloia, lastima galdu egin dugu. Jo mamea lurrera bota dute hor, ederki. 32. minutua, 6 eta 3 Ordizia aurretik. El Salvadorren kontra, ari gara gaurkoan, oraindik denboraldi osoan, partiarik galdu ez duen, bi taldetako bat. Ongi hor Ordiziarrak, Danik Roll, karreri hartuta, ongi askatu baloia hor, Asier kortaren entzat, Asierrek oso ongi hor, keinua eta baloia Kori Simpsoni. Borrukan hor Ordiziarrak, Iñaki Susok baloia atera. Oier Goia, lurrera joan dena orain. Baloia atera dute, Richard Mogututia berriz ere baloiarekin. Bauan Lomax entzat. Xapo, aurrera egin nahian.
Hordi joa, Janoi pasatu dio. Gurea da baloia bendik. Gurea da baloia hori, ongi Baugan. Eta egia esan, bai Baugan eta bai Xapo onartu behar da, diren jokalari motetako, korrikan ez direla geldoak, Hori da, bi lengusun arteko jokaldie, goratu izagun Oier eta Imanol lengusu dira. Lengusuak direla hori da, aurrera egin nahian. Ongi hor, Suso, aukera polita izan daiteke, lastima, Richard Gesten baloi hori hartu. Asier Korta, Cory Simpson, bera bakarri saiatu da. Eta bai, etxegoa behar du horrek. Ez, marrazainak ez ez esan. Marrazainak ez ez esan du. Baina, kontuz, abantaia daukeu eta azkar joaztu ezakegu. Ederki, baina zergatik erabaki du marrazainak hori ez dela etxegoa. Ez dakit, berari galdetu beharko zego. Bai, ez? Bultza egin diote, iritsi da, buelta mandu eta baloiak lurra ikutu, ez dut ez darru lortzen. Nik usteet, hau bai da gure ordizi. Eta ikusten dugu zale guzti ez zutik, hau bai. Baina ez dut ulertzen, zergatik ez den hori etxegoa izan. Ba, aurkarik ez omen diutzi. Marrazaina hortxe zeon, epeak ikusi argi eta garbi. Ikusten dugu zalegoa nola dago. Bai, aspaldiz genuen hau entzuten, bai jauna polita da. 6 eta 3. 6 eta 3 eta 6 minutu falta ira lehen zati amaitzeko. Eta zigor golpea hortxe da, Dani Kroll. Eta barrura, bai jauna, 3 puntu gehiago, 9 eta 3, Anpo ordizi aurretik, Bultz ordizi ederkiari gara lanean. Ea gaurkoan bai, saria izaten dugun. Bi taldeak leku hartzen berriz ere, 6 minutu lehen zatia amaitzeko, 9 eta 3 Anpo ordizi aurretik. Guazen jarraitzea. Eka baloi ateratzeko Salvadorrekoak hori da. Jarraitu ongi ari direlako gozak ateratzen hau da bidea. Aurrera baloi hori. Asier. Asier Albatelatek arazorik gabe, bera bakarrik aurrera egiten saiatua, lurrera bota dute. Oierrek pantalla indo, bai, ondo indo. Kasu honetan epaiek ondo pitatu du. Aurreko Oierrek trampa txiki indo. Ongi ateratzaio. Marrazaina fijatu da. Fijatu baino gehiago aurkarik izan dio Marrazaina. Beidatu ziten diten nahi honek. Boren honetan ez. Eta Tuxaren bila, joan da Pierce. Da Tuxi, guazen defentsara, oain arteko. Da Tuxa izango da. Oain arteko defentsa maia erakusten badegu, ondo jungo zegu. Dani Marron baloi ateratzeko prest. Ega baloi hori berreskuratu. Eta gure arrisku gunetik atera ezakegun arazorik gabe ongi eta mol bidez, nola ez? Aipatu digu Argaitzek, jokaldia asko gustatzen zaila eta oso ongi egiten dutela gainera Salvadorrekoek. Eta azti metroa egiten ari bai dira, gerturatzen ari dira. Abantaia dute gainera. Baloi atera nahi dute hortik. Abantaia dauke. Ongi hor ordizierrak. Amoren mangabe. Gusten duzu ze amorrukin defenditzen deun? Bai. Ze amorru, hoi da nahi deuna. Bestek ez zeu eskatzen. Amorru hau da garantzitsue, oso garantzitsue. Bai, eta hori da gainera ordiziari eman dizkion arrakastak eman dizkiona, ez? Amorru hau. Talde honen ADN-ean egon den zerbait izan da beti, ez? Ba hortxe, bi taldeak berriz ere prest. Beste tux bat. Beste tux bat izango da. Hortzak ez dutu eta borrukara. 4 minutu, lehen zatik amaitzeko. 9 eta 3, ordizi aurretik. Dani Marron tuxa ateratzeko prest. Eta ea zer egiten duen orain honetan. Orain arte atzera joan dira danak. Eta hau ere leku berberera. Kontu hor. Galdu dute, gure da. Galdu dute, bai jauna, Richard Magotutia baloiarekin. Urruti gaude, baina bera egin. Guazen gora. Presiora, oso ongi ordizierrak. Kontuz botea. Plakatu egin bar da. Oso ongi apordizia. Oso ongi hori da gustatzen zaigun ordizia, hori da behar duguna. Bultzaka taldea. Abantaia daukagu. Eta zaleak ere bultzaka. Guazen erasora, opa jaun. Ongi jaun hor, zegamarra aurrera egin nahian, bai jauna Argaitz. Hau da ipatzen zenuena eta hau da behar duguna. Grina. Oso ondo taldea. Nasa iznekin. Ongi, eta 3 minutu geratzen dira. Eta beste zigor kolpe bat. Beste astetan gertatu izan zaigu. Beti etxaguaren bila joan gara. Ez, baina gu beti gertu eta papaten, pum, bestaldea. Hori bai, askotan. Gaur, aizaigu gertatzen hori.
beraiek... Gure zelaien gare, eta repente, bum! Fase luzeak agian egin beraiek, baina kontratake hori guk baliatu eta orain arte kontrakoa gertatzen zitzaigun, ez? Hoi da. Eta hain kontan, gure, oain dala minutu bat, gure ensaio marangeten, eta hain, igual, 3 puntu gehiago dauzkegu. Eta garrantzitsua nik uste baita ere, Altamira agian azken asteetan galtzen ari zen gaztelu izaera hori berreskuratzea, ez? Jendeak pentsatzea, joño, begira, sailkapenean agian erdialdean daude, baina Altamira eragoatz. Ba, baietz, esango nuke, eta epaiak ezetz. Ezetz, magazainak ezetz, ez honen Magazainak ezetz. Lastima. Ba, lastima. Baina, bueno, guazen borrokatzea. 3 puntu gehiago izango zirelako, baina, bueno, 9 eta 3 aurretik jarraitzen dugu marka gaiuan. 2 minutu geratzen direnean, lehen zatia amaitzeko. Ikustezu hain ostikot bat horrenak, Pirs, uste dela. Bai, 12, bai. Ikustezu zankadu zeuzken? Bai. Joño. Ostiko zindartxu gainera, Dani Krolek arazorik gabe. Hortxe ba Dani, ostiko zaurrera zerura baloi hori. Eta bera, presiora gainera. 22 barroan zegoen, eta berak eskatu du, ez? Edo? Berak, Mark eskatu du. Mark eskatu du. Defentsako... Azkar atera du, atzera Ibarrak, eta Pirsek ostikoz. Bai, ezateako. Joan Tudela garrapatu du baloia, ea hemendik zerbait ateratzen dugun. Ongi, Valentziarra. Lurrera joan da, baloi horrek gurea behar du. Oso esanguratxu da. Iñaki Susok, Dani Kroli, Dani Kostikoz, lastima hor, alare. Bai, ez, bai, gurea da, Dani Krol berriz ere, baina ez, zepaia jokoa geratu du hor. Hoi, leheno, aurkari ez gertatu zaio ostikoa du denen. Begi bat baloian, beste aurkari baloia, kore hiri, hori gertatu zaio. Hori da. Baloia hartzeko makurtuta zeon, bai, ostia, aurkari atorre. Dazkenen, hau. Eta konturatzerako, eta melea izango da. Bai, antzat. Eta arauzko denbora bete zehar gara lehen zati honetan 9 eta 3 ordizia horretik. Bi meleak prest, bi taldeak prest, melera ego, beto esan da. Leheno esan barizuna, esan guratxoe, joan momeak plakatzen duen bakoitzero, baloi hori asko mantxotzen da. Kriston atxontzarra, kriston indarrauk eta hortan oso abile da. Ba, bera izan da baloi atera eta zuzenen aurrera egin duena gainera, baina bere herritarra hortxe zuen zai, eta ergi arrantzatu du. Eta hor Asier, oso ondo Asier, oso ondo Asier. Ba, bai jauna, baloia horreskuratuz, 40. minutua bete da, ea jokalditxoren bat egiteko aukera dugun oraindik. Izango dugu, denbora? Ezagit, ardi epeiari galdetzen. Igual bai, Badiru da ateratzeko aukera bintza bai izango dugula. Guazen tuxea, beste katx bat indezaten, beste zigolpe bat, 3 puntu eta guazen ditxora. Hori da. Betxu zerrexea. Zerratik ez, ez da? Paraxi da bai, errexa. Ergi, bartxo baloia kanpora tuxa izango da. Gogoratu arazko denbora amaitu dela lehen zati honetan eta 9 eta 3. Goatzela. Joan Tudela garrapatu du, Iñaki Susok, Dani Krolnek Jelemi, Aspalun Bori, honek Koriri. Aurrera egin nahian Zelanda berritarra, ikaragarria da duen indarra geratu dute ordea. Hortxe Dani Krol berriz ere aurrera egin nahian. Guazen Iñaki. Hora gozu jaun, xapo. Iñaki Susok. Opa jaun. Ongi jaun, Zegamarra, metroak eginez, berriz ere Iñaki baloi atera du, Baugan entzat. Baugan aurrera egin nahian. Baina behiz ezen dago paren, mamea. Ondo Bogan. Pareta gogorra da hori, ez? Bai. Guazen Richard. Richard aurre egin nahian. Guazen ean akatsa bilatzea. Drop bila. Bai, baina ez, hor. Baina, bueno. Eta, lehen zatia amaitu da. Bai, atxen aldira. Ba, amaitu da lehen zatia eta ipatutakoa. 9 eta 3. Eta jarrera berria. Bueno, jarrera zarra berriz itzulia. Hori da, berritua. Hauxe da guna dion taldea, eta ikusten dugu zale guztie zutik. Lehen zati hau eskertzen. Eta ea, gu entzat desiatzen gaude. Bigarrena ikusteko, hementxe gara, 10 minutuan.
Beasainen eta Idiazabalen Barandiaran zeramikak. Proiektuak, dekorazioa, aholkularitza, baimen ezberdinen eskaera eta laguntzak bideratzen ditugu. Erakusketa eta salmenta gunetan talde profesionalak ditugu zure eskura. Berrikuntza eta zaharberritzeak lokaletan, etxebizitza eta fatxadetan. Irisgarritasuna, mugikortasun murriztua duten pertsonentzako egokitutako espazioen diseinua. Berriztagarrien instalakuntzan adituak gara. Egurra, pelet, eguzki sistemak, aerotermia eta gas kondentsazio galdarak. Zoru erradiatzaileak edo aire girotu konbektoreak instalatzen ditugu. Ohiko erradiatzaileen instalakuntzan ere adituak gara. Baliabide naturala kontuan hartzen ditugu, energia minimoa kontsumitzeko. Eta orain ez galdu aukera, erakusketa aldaketa eta denboraldi bukaeragatik egurrezko ekonomiketan eta bainuko osagarrietan deskontu bereziak. Zatoz eta informatu zaitez Barandiaran zeramiketan. ER Matxain, 20 urte garai berrietara egokitzen. Espresso zerbitzuak kalitate eta zerbitzu onena eskaintzen dizu zure etxe edo da enpresarako. Proba gaitzazu. Espresso zerbitzua, kalitatea eta zerbitzua. Lazkao. Prest ditugu, bi taldeak zelaian bigarren zaten egiteko prest, gogoratu 9 eta 3 aurretik kanpo ordizia El Salvador handiaren kontra. Aurtengo denboraldian oraindik partidari galdu ez duen taldearen aurka eta egia esan itxura bikaina emanez. Oso ongi pasatu dugu lehen zatian, ez Arkaitz? Eta 9 eta 3 bakarrik, entxigu ikez ikusi, baina ikusten dugu talde honek. Hori da, puntu gutxitu ikusita, partida ederra ikusten ari gara. Ederra, eta gehien bat, aspaldi falta motatzen genuen hanpordizia hori ikusten ari garelako. Nik ikusten dut Santanderreko errege kopak finaletik, ez dutela sekula ikusi, zalegoa, zutik, hanpordiziari, atxeen aldin ez bukeran, Hori da, atxeen aldin txalo egiten, ez? Eta txalotzen. Ederki, Bahor! Lastima, bote txarra eman dio, eta kori azti zen, baina ezin izan dute baloi hori berreskuratu. Eta melea guretzat izango da, oso garrantzitsua. Melea guretzat, eta gertu gainera zer moduz joaten den, bigarren zati osoa dugu aurretik. Garrantzitsua izango zen, partidua irabaztea, psikologikoki gehien bat, puntuak ongi etorriko lirateke garbi, baina buru aldetik izango zen, ikaragarri izango litzateke partidua irabaztea. Baina itxura honekin eta gogo hauekin, Altamiran inork ez lukera baziko. Hori da. Eta orain arte hori izan du gaineran pordiziak, ez? Altamirara jendea bildurrez etorri izan da beti, eta hori mantendu behar dugu. Iñaki Suso baloia barroa sartzeko berez, baina erori da. Eta psikolope gure alde. Eta gure alde. Dan aldatzen ari da, gaur, Arkai. Psikologi betxu, 3 puntu. Ederki, bai, berriz ere ostikoaren bila joango dira, puntuak nahi dituan pordiziak. Eta orain honetan asmatzen duen, Dani Krolek ostikorrekin. Egia esan azkenak kale egin duena, hemendik dugun bista ez da erabat fidagarria, baina sartu ez bada oso gertu ibiliko zen, Baina askotan, gertatzen da, hain alto ematen dute, makila baino gora guten da, da orduan epaile, osea, marazainari,
zalantza gehiago. Zaiagoa da erabaki hartza baita, ez? Askotan, futbolero estilo, Cristiano Ronaldo bezala, beti gora botatzen mazu, gitu, sartu da, no ez? Baina horrela zaiagoa. Hortxe da berriz ere Dani, asmatzen duen. Bai, orain honetan bai, eta 3 puntu gehiago, 12 eta 3. Anpordizia aurretik. Ederki ari dira gaurkoan ordiziarrak, bai jauna. Eta dagoeneko, tarte zabaltxegoarekin gainera, baina ez du honek gaitzak izan behar. Tentsioa geisteko, maia geisteko, horrela jarraitu behar du taldeak, ederkiari bai da. Ostiko aztute urrunek ibota, txamikoek. Lurrera. Baina sake hori oain arte luze jolastu du, motza eta digu baina eta minen digu, Bai. Abana indulako, bestela baloia gana zan. Horra xier eta jano bixat lokartu, bixat, claro. Bai, oitura hartuta, beti atzera joaten da baloia ez da. Babi taldea pres melerako. Eta ikusten dugu kori jarri da apertura bezala, nahi da jartzen, horitzatako da. Kata BUM! Ostikoa, botatzeko. Aia nahi duena egin dezakeen Anpordiziak, melerako presu taldeak, ero hori da berritzen melea. Baina behiz ez zalantza. Eta errepikatu. Bai, zalantza. Bai, ez? Ez du beste gaineruik egin. Guazen, mele joku... Mele errepikatuko da. Joku geldo hontan... Hori da. Etzegu komeni. Etzegu komeni. Orain arte bezala jarraitu behar dugu. Gaur ikusi adibidea zendan adibidea. Berriz ere bitaldeak leku hartzen, melerako. Barrura baloia. Ura baloia... Bai, buentasko manditu mele horrek. Ez du baloi hori galdu behar. Zigolopea. Kontra. Aurka. Zer egingo dute, Arkaitz? Tuxa. Bai, ziur. Apostu egiten duzu? Ez. Ea zein erabaki hartzen duten. Bai, dirudi tuxaren bila joango direla. Esan behar da, ean aldetik Sam Katz, o Sam Lee Katz, o da... Haueke behitu ze sorta haugien, behitu ze... Bizitaren gauzak. Ze ondo ateratzezken gauzak, ez? Bai. Ingalaterrako jokalari bat esken izitaien, ea ekin jolastu ziren. Zate, bere fabrikak Valladoliden lana jarri zion, eta bertan jolastu ziren. Beste muski. Torri. Gaurko jardunaldi arte, bere El Salvadorrek zemazkin 215 puntu sartuta. Sam Lee Katz honek 108. Osea, taldearen puntu erdiak pertsona bat. Berak sartu ditu, aurtengo denboraldian. Aurtengo denboraldian, 7 partiduan. Berak ja, 108 puntu. Eta ez dute fitxatu, etorri gintzai, Etorri gintzai, Hau da, etzen jokalari profesionala, fabrikan lan egiten zuen, baina maila honean ibiliko zen, ez? Karo, soldatapen nengo zan, hemen soldatapen, baina behitu zegoelari etorri zaizu, zu bilatu gabe. Hori da, eta kasualia enpresak Valladolideko zentralera edo bidaldu zuen. Bai, o lago zuzer, lan arrazoinikatik, bai. Eta beha esken izan. Eta gaur lesionatuta dugu. Bai, eskerrak. Bai, ez da. Bai, eta hori azkertau zen Hernanekin, etorri zaien jokalari gales bat, Tommy Jones, nire ustez ligako zentroriko benetarikoa, da, irakasle aldaketa batekin, juntzan Hernania ingelesa ematea. Nik Rumi jolazten dut. Zuekin jolaztu izaket? Noski, etorri. Jolaztu zon, guazen jokatea, gero kontatu. Bai, hostiko zaurrera, Salvadorrekoek. Baloi horrek gure behar du ongi hor, Jeremias Palumbo, joan Tudelarentza, joan Tudela egin nahian, lurrera joan da. Ongi hor. Iñaki Susok atzera, Dani Krolek hostikoz. Guazen, defentsa da. Presioa ongi ordiziarrak. Oier, Goia eta Kori Simpson joanak zire, baina baloi hori gurea da berriz ere, Dani Krol. Aurrera, hostiko bajua, ideia hona zen, baina kanpora joan da.
Eta kontatu guzu, Argaitz, historia politia kontatzen ere zinen. Etorri zan Tomi Jonzau, eta, bueno, irakasleen hau, erranin egon bada izurte bete, eta zuekin jostuteket. Etorri, Azte bete entrenatu zuen, eta jolastu zuen erraniko bigarren taldegien. Eta gaina, suplente. Azkeneko ordu erdi jolastu zuen, da urrengo asten, jolastu zuen lehenengo taldekin titular. Eta hortik aurrea, partida guzti jolastu zitu titular. Eta jokalari ona. Joder, nentzako, Espainiko ligako zentrorik obena. Joño, eta zein mailatatik etortzea? Tiponek antzen mailatan jokatzen zuen. Bazait, zan, haitxi galesa, tama albazetikoa. Eta orduan bazekin, gaina herrera bazekin, eta inglesa, eta etorri zan, ingleseko irakasle bezala. Bidatu. Etortzen zaizula, guk universitatea bai. Horako zerbaitea tokatzen zaigun, ez? Goierrira etortzen den bat, ez? Hoi da, ingenieritza ikastea, edo? Etortzen zaigun. Hola, bi metroko altxongo zagoan. Hori da. Ni Rubina jolastu, etorri ja. Etorria jona. Aste harten sortietan hemen. Hoi da, gertu dauke gainea. Bai. Beno, ostiko agotako du. Animatu egingo da, Dani. Lehen Kori saiatu da, ez da iritsi, gutxi horara distantzia berbera zen. Eta Dani saiatuko da orain. Ea, australiarra, iristen den eta nola ez, zuzen joaten den baloi hori. 12-3 markagailuan. Iritsi bai, eta barrura bai jauna, ederki Dani Kroll australiarra, eta ikusten dugu Iñaki Suso, taldekideak animatzen, aurrera jarraitu behar da, 15-3 Anpordizi aurretik. Eta gogoratu, Salvadorrek gaur arte behin pein, ez dakigu zer gertatuko den azkenean, ez duela partidarik galdu. Pierce, hankaluzea, baloi ateratzeko prest, berriz ere, bueno, ez hain motzera, baina ongi Asier, eta egia esan, partida bikaina egiten ari da Ordiziarra gaur, Asier Alvarez du latergaitz. Bai. Ostikoz aurrera Dani Krollek. Gaur esan behar da, nik talde honen gatik txapela kentzen dut. Txapela kendu dut, eta oso harron hau, talde hontaz. Bai, jauna, egia esan, jarrera eta kemen ikaragarra ikusten ari gara gaurkoan, eta markagailuan nabaritzen ari da gainera, hori da garrantzitsuena. 15-3 Anpordizia aurretik 10. minutuan. Bigarren zatiaren 10. minutuan sartu behar garenean, eta zer gertatu da hor, Arkaitz? Zigor golpea usten da Richardek atzetik, plakaje altua pitatuko dira, zigurrenik. Hoi irutxu zain nahi atzetik. Bai, hasi da, plakaje altua pitatu dio. Baina hori da, ikusizu ez, junda, bestea pasatu dio, atzaka esprinen, eta harrapatu indo. Beste aldaketa bat, ez dakit zerratik, odola izango zan edo... Baina bata itzuli da. Bai, odola edo izango zan. Bera atera da lehen, Castro, eta jokoan da berriz ere. 16 zenbakia zen Serrano. Bere ordez aritu duena. Baina, zer gertatzen dira, aurretik ditugun 30 minutu hauetan, 15-3 Ordizia, Anpordizia aurretik. Ostikoa, kanpora hori, Tuxeren bila joan dira. Oso metro gutxi da. Eta bai, metro gutxi da zituzte, hori berri hona da guretzat. Alaxi da bai, guazen burukara. Eta ez dakit, aldaketak pentsatzen dute hasiko direla segituan, Santos eta konpainia eserlekoa mugitzen, eta 15-koan aldaketak izan diren bezala, agian aldaketetan ere, zerbait ezberdina ikusiko dugu. Zituzte, ja aldaketa gehiagok ezin dion. Osa, aldaketa hauek normalak izan die, eta hauek behar die normalak izatea. Salvadorrekoak baloiaren jabe atera dute, 6 zenbakiari, Núñez aurrera egin nahian da hiena, lurrera joan da, erasoan jarraitzen dute, 22 barruan ditugu dagoeneko, atzera baloia, ongi mugitzen ari dira, Pirsek, ongi baloi hori 11 zenbakiaren zat, Elaiana harrapatu du, naiz eta bera ere harrapatu duten eta eskerrak. Ramosek atera du baloia. Dani Marron da baloiarekin dagoena, heizatu dute ordea. Aurreratutako baloia, oso ondo Marazainek, epaiek ez ikusi, baina Marazainek bai, eta Marazainek esan dio, pingani dio bidez.
Baina ikusten dugu, ez dute lortzen gure defensa haustea. Cisnerosek 39 puntu zartu ditu hemen. Hauek 50 minutun, 3 damazkie. 3 damazkie. Hori da jarrera, eta nik uste partidurik Cisnerosena gogorra izan zen, Porrotorik gogorra izan zen. Nik uste orain dela 2 astegoa agian taldeak eman zuen sentsazioagatik edo gogorragoa izan zela oraindik, ez? Hasia, eske guk bakigu nundi gatu zen da nungo gehan, da bakitzu goierri, ezagitzer, baina guk ez zeu nahi, emaitza nahi ditugu. Baina guzti badeu taldek dana ematen bali mado, guia kontentu guaz. Eta jogaria eak ebai, Bai, nik uste talde, eta ipatu duzu, taldearek blokeatuta zegoela, ez? Ongi hor, Richard, magotuti aurrera egin nahian. Baloi aterako dute, hortik, Iñaki Suso. Jazta, zigor golpe alde daukeu, lasai, Iñaki, lasai. Guazen aurkarin zalaien jolastea, korei bidez, eta guazen lasai. Baina, esan dizuna, Cisnerosek aurreko hasten, 27 puntu lehenengo zatin, oain bi aste, honako zuzer izan zen. Hauek 3, 50 minutuan, 3, eta hauek partidu guztik irazitue. Eta ze aldatu da, psikologia. Bai, jarrera aldatu da, eta horregatik gaude gaurkoan gustora, eta noski. Gainera jarrera hori gaurkoan markagailoak laguntzen du, baina denbora asko dugu, oraindik aurretik 13 minutuan gaude, bigarren zatian gogoratu. 15 eta 3, han Pordizia aurretik entxegurik ez dugu ikusi oraindik. Guztia, zigor golpeak izan dira. Eta ikusten dugu, Pordiziak ez, baina El Salvadorrek eserlekoa mugituko ditula, irudi bi aurreko jokalari eta atzeko jokalari bat aterako dituztela. Lehenengo lerroko bi. Vega. Marcial Castro. Vega, Serrano, barkatu. Eta, hogei zenbakia, Ramos, hau ere. Ongi hor, Rasier Alba de Blate, gaurkoan munduaren aurka dabil, Ordiziarra, ederki. Atzera, Dani Kroll, ostiko, zerura doari. Presiora ongi Ordiziarra, Jeremias Palumbo. Lastima ongi harrapatu duen, baina aztizebile Jeremias lurrera botatu. Eta guazen, erasura. Baloi hori berreskuratu egin behar da, ongi, egin dior baloiak, lastima, Pirsek. Kontuz. Harrapatu du, zelaia du aurretik, ongi mugitu du hor. Bogan, bai Bogan. Ez da iritsiko Bogan Lomas. Kori bai ordea. Amairu abarkatu, Carter harrapatzera. Baloi hori beraiena oraindik. Ibarrak, Pirsi. Ongi hor Ordiziarrak. Ondo xapo, pasea moztu bai dio. Ramosek baloi atera nahi du hortik. Ondo jaun. Lurrera joan da. Ea, iraso jokalde honekin amaitzen dugun. Ies egin dior, Mameari ongi Ordiziarrak. Ondo defentsan. Gara ongi defentsan, ea baloi hori berreskuratzen dugun. Zaila da. Richard defentsan hemen dago gora. Ongi hor, Joan Tudela ederki bere lana eginaz. Erasoan jarraitzen dute El Salvadorrekoek. Ea, desesperatzen ditugun, lastima, baloi hori azkenean iritsi da. Amaika zenbakiaren oso ondo defentsa. Eta oso ongi horreinak ipuia dena, eraso jokaldi hori geratuz. Dani Krolek hartu baloia eta berriz ere zaleak zutik. Gozatzen ari da gaurkoan Altamira. Partida honetaz, ordizi oiuk azaleak. Aldaketa iruko hitza, aipatu nortzu sartu diren, aterako direnak. Castro, Dani Marron eta Ramos izan dira. Eta antza dute, nik anaiak direla ere apostu egingo nuke. Ongi hor, Iñaki Susok, Dani Kroli, lurrera joan da. Erasoan jarraitzen dute Ordiziarrak, ongi pikango bidez, oraingoan ere garbi dute gaurkoan zein den bidea. Joan duela hor laguntzan, ongi atera Jeremias Palumbo. Lurrera, bai. Burruka zaila zuen hor, Segamarrak. Baloia galduko dugu. Baloia galdu dugu, baina... Lastima. Baina jokun gatik erabak itxartu dugu. Lastima da, baina erabak itxar bat, eta listo. Eta ez da, oiago hostiko zaurrera Pirsek, Tuxaren bila. Eta, orain honetan bai metro batzuk irabazi ditu. Baloia kanpan utzi dute bintzat, pare bat aldiz Altamirara joan delako, Eta eskerrak itzuten duen. Zete baloia bako itxatiro balio. Bai, ez da.
Eskerra jendea solidaritzatuta dagoen, ez? Ordiziako Rubi elkartearekin. Bestela zui eskatu barko izeu, zume ampliatzeko eta gero berentxa juntin, don! Hori da, jakitiko nork eramanduen baloia, ez? Aixi da. Ba, ikusten dugu hor jokalari bat min hartu dagoela zelaian, masagista laguntzen ari zaio. Baina jokoak aurrera jarraitzen du, hori xe du Rubiak. Tuxe ateratzeko prest. Atzera, lastima, mameak harrapatu du hor, nahiz eta Ordiziko jokalari agertu ibili den, molbidez aurrera egin nahian dabiltz. Ea, Ordiziarrak geratzen duten erasori. Zerratik, agar, zer pitatzen don? Jan hori uste pitatu dutela. Eta zigor golpea? Bai, eta ez egiten nada zingo duten, edo jolatu? Tuzbila, garri dute, Hombre, egia esan 15 eta 3, tarte handia dute, Bai, baina 15, konfidantza bali bako ez du, 15 eta 6, eta baloia berriz ere zure zelaien, baina zure da. Bai. Baina betio zestiko eta don, 5 metota gaude. Baina, bueno, 18 minutuan sartuko gara, eta 15 eta 3, marka joan, Ordizi aurretik. Eta orain goz ez dugu, isirlekuetan mugimendurik ikusten Ordiziaren aldetik. Tuxe ateratzeko pres, Salvadorrekoak. Gertura atera duten ikusten lehen da bizikoa dela. Eta ongi Ordiziarrak ez dite usten hor aurrera egiten. Baina kontuz arriskutxo baina. Gertu daude, gerturatzen ari dira Entxegumarrara. Entxegua. Entxegua. Bai, eta hau, ikustetxu, keinu ikustetxut, eta ez dakit, Jeremias eta jundiek ejatzea jundiek zuzenen, hori kamara bidez. Errepikapenik ez dugu. Ez dugu, lastima. Bihar ikusiko dugu. Baina, Entxegua izan da bai, beraz... 15 eta ostiko, baina tartea dugu, eta taldea ongi ari da. Hau da, guaz esatea Rubiko Real Madrid hau dago, Orduan zer. Hori da, bai. Hauek eak jolasten du, Errenak ez direla. Alaxi da, guazen jarraitzea. Oain arteko berdin egiten badeu, ziur nau partidoi gure dela. Ba, ostikatzeko pre, Rodríguez. Sartu da, lastima. Barrura, beraz, 15 eta 10. Markagailuan, 5 puntu aurretik oraindik Ordizia. Eta jarraitu egin behar da, bai, jauna, ongi ari bai da gaurkoan taldea. Eta ederki gozatzen ari bai gara gaurkoan partidaz. Cory Simpsonek aterako du baloia. Aurrera ostikoa. Beraiena da baloi hori, bigarren zatiaren erdira iritsi gara dagoeneko 20. minutua da. Danik Roll saltora hor, hartu du baloia oso ongi australiarra, ea hortik atera eta eraso jokaldi bat egiteko aukera izaten dugun. Goiak atera du baloia atzera, Jeremias Palumbori, Argentinarrak ostikoz kanpora. Eta bai, oso ongi gotea emandu atera aurretik. Gauzak ateratzen direnen, ateratzen jarraitzen dute, eta ez direnen ateratzen ez dago modurik. Hori ez omen da lau, ez omen da liburu bat, El Secreto esan dagoena. Usteet, honekin zer ikusian dagoena, beti zuk, helburu baten bila jote mazea, beti gauza, aldameneko gauza guztik ondo atatzen mendia. Beti perspektiba positiba gusten zuelako, orduan, gaur hori gertatzen. Hori da, ez da? Jarrera kontua askota, bai jauna, berriz ere gertura atera dut Tuxea. Horra, Jano burrukan, Jano burrukan, Jano nadaloia. Ba bai, baloi hori berea da. Posizioa berreskuratu beharran gaude. Eta ikusten dugu, Jano berak, hasierrek azkaratea do, 10 metro gehiago. Oso ongi, aldabenera, Richard Magututearen zat, aurrera egin nahi esan moarra lurrera joan da. Abantai daukeu haindik, Kontu zeuki, abantai daukeula. Eta gogoa genuen Jano ikusteko, eta konturatzen ari gara behar genuen jokalaria bera dela, ez? Bai, guazen Richard! Postu hori garrantzitsua bai da, bai jauna. Ederki, ongi Ordiziarrak, metroak eginez, Danik Roll.
Gogorra zuen hor lana, lurrera joan da, baina baloi hori oraindik gurea da. Abantaia itzultzekea, abantaia. Eta abantaia, lasai, oain lasai. Oso ondo taldea. Eta txartela, zergatik? Zer gertatu da? Azkarrate dugu, asierrek azkarratera du. Ea jokalarik ez diatzakagun, da txartel horie. Oso. Aurreko jokaldi horrengatik izan da. Karo, asierrek azkarratera du eta beraien ez dira. Zegarrantzi dauken azkarratatzea. Azkarrateratzak askotan. 10 metrora, eta zein da? Hau, zein bielduko galea? Guztiazu. 17 zenbaki, zein da? Maximiliano Pega. Guatze altzea, oain dala iaz, esan izula honek etzuela zela parti bukatuko. Bai, etzuela bukatuko. Bera da, behiu. Zema da mazki, 10 minutu? Bai, hori da. Hango hartan akatxein non, baina gaur kontan. Gaur asmatu duzu. Txartel hori, Maximiliano Vega rentzat. Hau, Kepa Zamakolan taldekide izan dakoa da. Honek eibarren urte, iaz juntzan esadorrea. Behiu, aurrekon akatxein non, baina behiu. Hori da, denbora garrazoi eman dizu azkenean ze gustora zaudera. Gordetan euken. Ederki bai, eta bat gutxia horekin, eta hori da garrantzioa, oso ongi tuxean ordiziarrak. Joan Tudela garrapatu du baloi hori. Erasoan, metroa pixkana gainez oso ongi bultzaka ordiziarrak benetan. Bai jauna, txapelak entzeko modukoan, gaurkoan arro gaude. Nola ez, talde honetakoak izateaz beti egon gara. Baina gaurkoan gehiago, baugan Lomas aurrera egin nahian, lurrera joango da, bai joan da azkenean, eta alare hortxe ekango bidez, aurrera eta aurrera, intxi gumarratik gertu zer gertatu. Lastima, baina bueno, hor gare. Lastima, baina bai, burrukan ederki taldea eta aldaketa izango da, 18 zenbakia prest dugu. Xapo irtengo da. García eta... Xapo, eo. Bai, ez. Bai. Eta beste aldaketa bat, hor, 23 zenbakia prest ikusten dugu. Jaun atatzen da, Xapo Piler bezala pasako da. Eta Mikel Gartzia oso ondo jaun. Oso ondo. Bai, borroka ederki egin du gaur Zegamarra, jendea txaloka, Jaun Perezi. Ederki egin bai du lana gaurkoan, eta ikusten dugu beste aldaketa bat, 23 zenbakiak sartu nahi du. Baina horrez ta inor atera, Bai, atera, bai, oantxe atatzen da. Oantxe atera da. 23 Castro dugu eta zelaia utzi duena. Oraintxe ikusiko dugu zenbakia. 14 Rodríguez. Azkenean, Vega kanpoan izatean, aurrelari bat gutxi horrekin geratu dira, eta atzeko gizon bat sakrifikatu beharra izan dute Castro sartzeko. Behiu, 22 zenbaki sartu da, zuleno beste mozorra o beste protekzioko zenbaki da. Bai, hori da, Sánchez. Hor dago. Protekzio eta guzti, Bai, hor ikusten dugu. Animatu da gizona. Esate izu. Eta Melea, oso gertu, beraiena da, baina bueno, zer de Montre. Bultza egin dezagun. Bultz, hau ere aspaldi zen duen entzuten, Bai, hasia, bai. Ongi ordiziarrak, gogorrak dira Valladolid. Gurea da, Richard Magututia, etxe gumarratik gertu, lastima ongi izatu dute baloi hori gurea da, oraindik erasorako beta dugu, ongi mugitu dute, asierro bat deulate iritsiko dela, ez da iritsiko. Oso zaila da, baina jarraitu egin behar dugu burrukan, hori ere, Iñaki Susore harrapatu dute, ea baloi hortik atera, hori da, Richard Magututia berriz ere, lastima azkeneko metroan harrapatu dute, ies egin dio baloiak. Ez dakit, ez? Zigo golpea, lasai. Lastima, Lastima, argaitz. Gertu egon da horrazkenekunean ies egin dio baloiak Richarri. Kontuz. Izan batean mina hartu do, Kontuz, hori larri izan daike. Nik usitakon... Badirudi Salvadorrekoa dela, mina hartu dena. Bik. Salvadorrekoa eta Richard bai uste dela, Bik. Hori askotan, somatzen duzu jendek mehiko editzen duenen. Bai, jendearen erreakzioan, ez? Erreakzionan, zer. Ez dakik batuko zea Clintonen orkatiena eta... Bai, joño, gogorra izan zen hori, Baina nik enekin zer gertau zen. Hori da, jakin genuen arte, orkatia zenan postu eta guzti egin ginen. Hori da, zatea, azken, hasienan eta begira lesio txarra izan zela, Baina, sebas ikusi, nik enekin zer zuken, da beti bildurreo bai, baina sebas ikusi honen intzitun keinukin, ja,
Ja, izutu da denen itzen. Bai. Eta hori da, Sebas aipatu duzu, eta aurten... Ez, aurten... Bera, traumatologoa da. Bai. Alemanin debilidade morazko beste espezialidade Iruña egiten lan. Eta hor esan tona aurten, etzekula denborik. Bigarren semala dukido, master bat egon da egiten Alemanin, eta izan da hor etzekula denborik. Lanpetuta bilgizona. Etzona nahi hartu... Bai, ardurak gero beti ezin bazuen, ez da? Ezin bazuen, orduan esan asiratik ezetz. Eta egunen baten, puntualki, laguntza garra genuen, eskatzeko bildurik gabe. Eta medikurik gabe gaude orduan. Ez, badago, beti. Beti dugu. Reglamentuak dio, taldeak medikua behar du. Eta nor dugu, medikua orain. Aldatu egiten da, taldeak ez. Dago egu fisioterapeutat, baina partidu bakoitzeko mediku bat engoa. Mediku bat engoa. Beti. Oain ezakit... Bueno, badirudi ez dela zer gertatu ez, aldaketarik ez, jokoa jarraitzen dute biek, beraz berri honak. Eta 27. minutuan, dagoeneko denbora pasatzen doa, Anpordiziak arrotik jarraitzen du, 15 eta 10. Eta aukera bikaina du Dani Krolek. Makieta botatzeko. Bai, eta 3 puntu gehiago egiteko. 3 puntu, eta sartzen bado, 8 puntuko aldekin gehitzen geha. Horrek esan nahi du, zubi bonusa. Entxegu bat, gehi beste bat. Eak, sartu du, entxegu bat, gehi beste bat behar du. Hori da, bi entxegu beharko lituzkete. Edo entxegu da zigor lopea. 18 eta 10 Anpordizia aurretik. Dagoeneko 30. minutura iristeko oso gutxi falta denean. Eta ikusten dugu Santos gustora dagoela bere jokalariekin, aldaketarik ez dugulako ikusten oraingoz. Eta gaur zein ez da gustora? Inorrez. Inorrez. Eta hori, emaitza gure alde da, baina hala ere, emaitza eta guztiz ere. Ostiko zorra aurrera, Sierra Albarate Blate garrapatu baloia ederki. Taldearen itxura da, garrantzitsuna. Guazen korirentzat, eta ostikoz, bai jauna. Guazen Iñaki, guazen Imanol. Presiora doazor ordiziarrak. Ramosek ez dio nahi bezala eman. Ongi! Beraiena baloi hori lastima. Burrukan hor, leku hartzeko ordiziarrak. Aixapo lastima, horra rapatu bartzen duen. Guazen plakatu imar da hor. Plakatu, Joan, plakatu. Bai, geratu egin bar da jokalari hori. Oso ondo, asier kortatu izan dela. Naiz eta ezon plakatu, plakatzea bota da, eta oso helburu lortu du. Eta badirudi bai, aldaketa bat egongo dela, Ekaitz Sadaba aterako da, bueno, goratu dezagun. Beste aldaketa ere izan dela, Mikel Gartzia atera da, Xaporen ordez. Eta badirudi urrengo aldaketa ere aurrean izango dela. Ekaitz Sadaba, Naparra prest. Eta ean hartzen ere aldaketa dengoa, hor. Ean delegatuen hori joan, ikusten dugu. Aldaketa dizke. Emeretzik golarie, gurea da, oso ondo tuxe. Danik hartuko ziurrenik, kore ire, eta korek... Oso bihatzera, ostikoz... Guazen presioa. Eta guazen presiora. Betikoa, hemengo plakajau behar dugu. Asier, korei plakajau behar dugu. Eta ikusten dugu, Baugan bina hartuta daloela, beraz, Ekaitz ziuraski Bauganen gatik aterako da. Ies egin dio Richarri lastima, Ramosek harrapatu du. Aztibili dira hor ordizikoak, eratu dute erasoa oraingoz beinipein. Ea, zer gertatzen den. Hortxe, ostikoz aurrera Sánchezek. Eta berak harrapatu du gainera. Molbidez aurrera egin nahian orain. Salvadorrekoak eta egiten gaina. Metroak eta metroak hor geratu egin bar da hori. Bota dituzte lurrera azkenean. Entxe marratik gertu ditugu ordea. Kontuz. El Salvadorreko entrenorea Oyuka ikusten dugu hor. Ez dago gustora gertatu den zerbaitekin. Ongi joantu dela. Hogeita iru zenbakia Castro lurrera botaz. Kontuz. Ostikoz jokaldi hona egin du hor. Harrapatu dugu ordea. Eta Mark eskatu dugu hor. Da, Emanolek ez dakit bola, ozen dana, tricepsa o... Bai. Aurreko urtean izan zuen lesioren bat, ez? Ez, hau da tricepsa. Hau da, 70. minutua. Bai, hori dati, bai, garbi dago. Baina esan dute, lehen urtean izan zuen lesioa eta kostatu zitzaion buelta matea, ez? Bai, alaxi da, bai. Bueno, Ekaitz Sadaba beroketak egiten ikusten du oraindik. Motzez jantzita dago ordea, badirudi atera egingo dela, une batetik bestera. Eta maki eta bota gardo, betu. Bai, hauek ere tartea moztu nahi dute. No, beldur emate honek, Bai, bukaera gerturatzen den eran. Presioa ere handiago egiten da guztientzat. Bai, azken finen, 18 jarriko die ziurrenik.
eta gure eozein akatxek berdinketa lortzen du. Eta Ramos izango gainera hostigo gotako dena, gaztetxea motila, oraintxe sartu berri da zelaian. Eta beste aldaketa bat, Dani Aizpun ere, aterako da zelaira. Bai, Imanole, hola zaudenen, bai, gesten dituzu gemelok, handik 10 segunda behize golan gare, ezinezkoa. Eta gaur Imanolek... Zaila da vuelta matea, ez? Gaur Imanolek ea nola iten donlo. Gaur sifritxuko dolo iteko ere. Kanpora, kale egin du Ramosek. Beraz, 8 tartearekin jarraitzen dugu, bai jauna. Gaur dana gure alde. Hau bai ez genuela espero. Eta pordizian aldetik bi jokalari ateratzeko prest, ikusten dugu Imanol zutitu da. Bai, baina ikustezu, ezin du. Nahi du, jolasean jarraitu nahi du, baina ezin duen aldaketa egin dute. Nahikoa honen. Zela jautzi beharko du, Imanol Aldanondo, Idiazabaldarrak. Eta Dani Aizpun, behasain darra, sartuko da. Eta Dana zutik. Txaloak Imanolentzat. Jarraitu nahi zuen, baina Imanol, ezin denean ezin da. Erki egin duzu lana eta zorionak eta behonda izula. Deskantxatzera orain. Baloi hori aurrera doa. Jo Mameak hartu. Atzera utzi dio Ibarrari. Ibarra kostikoz. Zerura baloi hori. Guazen Dani, baloia. Dani Aizpun, oso ongi Dani. Egia esan, aipatu zen nigun behin, jokolari garrantzitsua izango dela etorkitzunean, eta somatzen zaio, jarrera puntu bat badu. Eraso polita izan daiteke hori. Oso ondo. Ongi, tuxa izango da beraien 22 marra barnean. Kontuz, Jeremias eken min hartu do. Bai? Jeremias eken min hartu do, Josef, egitzen da hor. Josef edo Mikel Aizpurua. Bai, badirudi, Josef arropak entzen ari da. Aldaketa naturala. Boltzez jazten ari da. Aldaketa naturala. Eta bai, sorbaldan gainera, ez? Bai. Ba, lastima. Jeremiasek ere min hartzea. Guazen, jokoa jarraitzen do. Hau da, rugbiaren gauza itxusie, itxusie. Edo polita, ez? Baita ere, aldi berean. Jokoak jarraitzen dolako. Txaloak Imanol Aldanondorentzat, eserlekula gerturatzen ari dela. Bi taldeak burrukan jarraitzen dute hor. Guazen, eraso. Guazen, presio oso, jordizianak. Dani Aizpune baloia, eta Entxegua. Dani Kroll izan da? Bai, Dani Kroll izan da, Dani Aizpune iruditu zaigu, baina ez Dani Kroll zen. Baina, ze defentsa. Bai, baina lehen guri gertatzen zitzaizkigun gauzak, orain bestei egiten dizkigu. Bai. Hori da behar genuena, bai jauna. Ederki ordizierrak begira, berez ez erretzegoen jokaldi batetik, presio hon bat egin, ez da, gertura joan, eta beste nakatxak eragiten dituzu. Eta hori garrantzitsua. 23 eta 10 hanpordizia aurretik, El Salvadorren aurka gogoratu gaur arte, eta denboraldia dagoeneko bideo bat egin du, partidurik galdu gabe zegoen taldea. Eta Josef. Animo, Josef. Eta Josef, eta hau ere poz ikaragarria, Josef Jadar irundarra zelaian ikusteagatik zorte txar ikaragarria izan duelako gurean denetik. Barrura da nire nostikoa, 2 puntu gehiago, 25 eta 10. 35 minutua dugu, 5 minutu falta dira partia amaitzeko. Eta oraingo honetan bai nik uste gaurkoan kontu zibili gara, baina ametxe egiten hasi gaitezkela 4 puntuekin. Eta nik, oain galdera tingo zut. Bueno, ja, bildurra natea garitzara. Ez. Puztu egin martzara. Oain dala bi astetik honea, ze demontratatu da. Ba, begira... Lokartu inginen bigarren zatin, eta gaur... Ba, dana eta ez errez, esan daiteke, aldi berean. Azkenean, taldeak aipatzen zuelako, aipatzen zuten, ongi entrenatzen ari ziren, gauzak ongi egiten ari ziren. Bai, gorputzen niko... Aipatu dugun dinamika negatibo horiek dira, ez? Hor, zurrunpilo batean sartzen zara eta oso zaila da ateratzea. Ba, ziur aski entramentoetan, ez? Lan psikologia handia egingo zuten aste honetan, eta aldaketa txiki batzuekin, ba, pixka bat, azkenean, jokalariak saritu edo zigortzeagatik baino gehiago, mugimendu bat sortzeagatik, ez? Agaxe da, bai. Ba, aldaketa bai. Oso ondo Jano. Jeremias Palumbo kanpora, eta Josef Jadar. Barrura hostikoa aurrera Dani Krolek. 4 minutu. Lastima zuzenen kanpoa. Kontuz eraso garrantzitsu. Baina ez, geratu jokua. Jokua eta guazen. Venga, hortzak estutu.
Eta, eskabatu zaigu, ekaitzado azkenean ez da irten, ez da aldaketa hori egin. Nik uste, baugan momentu baten hor minez ibili da, eta horregatik egin dituela beroketak, baina azkenean jarraitzeko moduan egongo zen, eta ez dute aldaketa burutu. Atera dute Tuxa, arazorik gabe harrapatu dute El Salvadorrekoek. Ez zaki ba hor, Asierrek hartu orduko lurrea botado. Ez zaki ba, epaiek izan do airetan heldu dola, ez zaki ba. Hor, zalantza, baina bueno, guazen. Berriz ere Tuxa izango da goratu, 3 minutu, partida amaitzeko 25 eta 10. Anpordizia aurretik. Baloia, Tuxera, Mameak bera jetxi du. Epaiek zeu zepitatu do, partziala, ez dute erdira bota, melea guretzat izango da. Markatu, errepikatu edo melea? Kapetik ezagit? Melea ematen du, izaz? Bai, melea. Oain behar dugu, hau da, partiduko melea. Ez, Tuxi eskatu du, hobeto. Oain arteara, zuk izan ditugu meleen. Tuxita nahi kondo juntzaigu, guazen Tuxita. Ba, Tuxa eta Xapo bera gaterako du. Lastima. Bi talde burrugan, baloia beraiena da. Guazen oie, rondo plakatu. Guazen Jano eta Joanen arten dauki hor, baloia. Guazen defentsa. Guazen Richard. Hoi da Richard. Ongi Richard hor. Eizara. Eta atzeaka. Abante jauki, Kontu, geratu egin barda eraso hori. 2 minutu partida amaitzeko 25 eta 10 Anpordizia aurretik. Ongi hor Ordizia. Berriro ikusten dugu Jano eta Dani arten. Hau da defentsa, bitxu, atzeaka, atzeaka. Ez dute. Ongi aldamenera. Guazen Josef. Baloia mugituz, saiatzen ari dira Salvadorrekoak puntuak. Gauzatzeko asmoz, tarte handia dute ordea, 15 puntuko tartea du Anpordiziak oraintxe. Eskutxik itzuliko zen. Oso ongi hor! Lastima. Abantaia zeukien, nolasai. Erreskuratu zen baloia baina. Eta, Oierre min hartu do, Bai, badoa hor laguntzara, fisioa. Eta jak. Tripan, ez? Ez, tripan ez, besoa bai? Eta ezagit eskatuko duten. Txartela hori, zaini? Richarri? Ez da Richard, Bai, Richarri? Bai, txartel horia. Richard mogotutearen zat, begi esan ez du ikusi, arrazoia. Izan daiteke, faltas reiteratiba, esaten dena, askotan akats berdinetatik. Eta ikusten dugu, hor aldaketa bat egon da hor. Bai, Oier atera da, eta Kepa Zamakola sartu da. Kepa Zamakola barrura, Oier goia kanpora, min hartu du Izaldarrak, partida bikaina egin du. Eta honentzako ere, alta birazutik, txalo zagurtzen, kontuz hor, arriskua izan daiteke jokaldi horretan. Horreztu guz, herri guzti, baina entxegun marratik gertu gidaude gauza onerako. Bultza indartxo egiten ari dira, Salvadorrekoak. Eta entxegua izan da, 25 eta 15 jarriko dira markagailuan. Asier Alvarez, marra zain izaz esaten, ez dakit esaten dion, pantalla edo eske, baina ez dakit, baina goi, Eta gogoratu, Richard ere galdu dugula, zaleak zutik, Richard-Richaloka, honek ere lan bikaina egin du gaurkoan guztiek, egin bai dute lan bikaina. Ostikoa izango da orain, eta ikusten dugu berriz ere, Rodríguez izango dela. Sartez bado, hobe. Baina sartu du, orain gona lan bai, 25, 17 markagailuan. Bueno, beste txegua behar dute. Beste txegua behar dute, eta orain ez daukate bonusik. Hori, orain ez zaita xola, zaiten duen. Nik nahi dena da, partidu lehen bailen amaitzea. Horratik esan dizu, baina esan dizut beste entxegu batekin ere ez lituzkete larrapatuko oraindik, beraz, lasai. Lasai, gehiera, arauzko denbora bete delako, 40 minutua pasada. Eta argaitzek esaten duena, bukatu da dia azkar partida. Bukatu da dia azkar. Korik aurrera ostikoa, ez? Gertura botadu. Baloi hori berai garrapatu dute, Ordiziarrako, Rarrantzara, garrapatuko dute, lurrera joan da behin. Berreskuratu egin dute baloia.
Hortik atera eta erasora jarraitu nahiko dute 25-17, gogoratu 40. minutua bete dela, une batetik bestera amaitu daiteke partida eta horixe da nahi duguna. Gurea da. Berreskuratu egin dugu. Guazen, Asier. Aurrera, Ostikoz, Asier korta. Mark pitatu do, azkaratera do, kontuz. Azkaratera du, kontu, harrapatu egin behar dugu. Bai, harrapatu dute. Eta kanporata dugu, oso ondo. Bai, jauna. Eta amaitu da partida. Zorionak. Ikaragarria, benetan, gaur Altamiran ikusi duguna, Arkaitz. Nik onartu behar dut, azkeneko partidak ikusi ostean eta gaur goizean ona etorren izenean. Ikusi eta aurrean nor genuen, bildurra baino gehiago nuela gaur, Egia da, eskorra izateko garai ezan, baina, betxu. Begira, baita ere aldi beran, hasieran aipatu dugu hemen, partiaren aurretik